Bueno, Aritz, konta igu, guen dela gutxi ontzeate gainea Turinen, ez da? Bai, duela 2 aste egon nintzen, entrenatzaile bezala, nire patinatzaile batekin, eta ara joan ginen, Joku Olimpiko unibertsitarietara. Ona, eta ze muskuntzan hori? Bueno, esperientzia bezala oso ondo. Ona. Bai. Eta zezan bihar nizun? Bueno, batzuekin lagunduko izunik. Eta zezan bihar nizun? A ver, nola dia Joku Olimpiko horiek? Unibertsitarioanak? Osea, zer da, dana gaztetxoz bete eta nola dijo historia? Bai, gehienez, 25 urtera arte juntzaitezke eta unibertsitatean egon behartzea. Vale, bueno, gaur egun 30 jendia eta unibertsitatean, Bai. Batzuk asko iraute behor, Vale. Eta, orduan, juntzeate, eta ze proba indituzue, o nola izan da historia? Ba, normalean patinajean egiten dena da, beti programa motz bat eta programa luze bat, vale? Motza 2 minutu 50-ekoa, eta luzea 4 minutu ingurua. Vale, eta... Osea, hori da, txandaka bakarrikan atera bera, eta bakarrikin behar du bat. Hori da. Ze pentsatzen dut 2 minutuko hori kaineru izango dala, ez da? Bai. Eta hori, ite dezuna da, salto programatuta dago. Musika jartzen dizute, eta salto eta pirueta egin behar dituzu, eta ondana ondo ateratzen baldin bada, emaitza... puntuazioa hondigu bat, eta pentsatzen dute bai hor, izango dela, igual, sekulako salto artistikoakin, baino varietate gehiago iten badezure, puntuazio altuago izango da, pentsatzen dut, ez da? Beti salto berdina iten bazu oso ondo, ez du hainbeste puntuatuko, ez da? Saltoa bakoitza bere puntuazioa daka, eta saltoaren arabera, saltoaren zailtasunaren arabera, puntuazio gehiago edo gutxiago lortze duzu, eta gero ondo egiten baldin badezu, puntuazioa hobetu dago, eta gaizki egiten baldin badezu, puntuazio fiskalek ez dizute. Eta nola puntatzen, zuk nahi dituzun saltoak prestatzen dituzu? Edo badaude salto batzuk inbiar dianak, edo nola kudeatzen da hori? Salto batzuk derrigorrezkoak dira, egin behar direnak dira, eta beste batzuk, zu erabakitza dezut. Vale. Zeintu dira, derrigorrezkoak? Ze salto egin behar dira bai edo bai esatezu da? Normalean, bai motzean, bai luzean, Axel deitzen dena egin behar da. Axel? Axel, bai. Jendea ezagutzen duen bakarra da. Guk bada, patinetian bai, skatean Axel maniobra bat deitzen zaiola, bai. Hola potentziala, traketan heldu, eta venga, berriro, bera, hori Axel deitzen zaio. Ez dakiz arautzen edo Euskal Herri guztien edo ez dakiz arautzen bakarrik handan, Zer da Axel patinatzailea artistikoan? Axel da aurreraka hasten den salto bakarra. Aurreraka? Normalean salto guztiak atzeraka hasten dira. Zu atzeak azuaz da salto itezu. Bai, hori da. 5 salto daude. Axel, Salkov. Toe loop, loop, 6 salto. Flip, eta lutz, 6 salto. Banaka jungo, Atzeraka hasten direnak 5 dira. Osea, atzeraka patiatzen duzu, eta salto egite duzu, 5. Eta bakarra aurreraka hasten zarena, Axel. Eskerretan hasi, eta eskubian atera. Osea, hanka batekin hasi berezu, eta bestian bukatu. Osea, saltoa ja dan bezelakoa da. Horrelakoa da, eta listo. Ez dago hori aldatzeko horik. Eta gero, bueltako burua, bakoitza, Axel bakoitza, buelta terdia da. Eta gero bikoitza 2 buelta terdi, hirukoitza 3 buelta terdi, eta laukoitza orain munduan tipo batek egin duena, duela gutxi egin duena, 4 buelta terdi izango litzateke. 4 buelta terdi mareatuta getxiko guan hori ez, ha? Bai, segura. Ez que gaur egune bai holako gauza, nik gehiago ikusten dut ez nogu eta elurretan da ikusten zu entzutan ateratzen diala guain egan. Iten dutuzte, hainbeste txiri guelta, ez dakizula ez da zein duen. Zamara lehentan garri behar da, ez da ikusten zein duen. Ona. Bueno, eta, a ver, beste saltoak, ze salto gehiago esan dezu daudela? Salkov, Salkov, nola hori Salkov hori? Salkov, atzerak azten zea, eskerreko hankantzoaz, eta filo interiorean egon behartzea. Filo interiorean, oza, hanka bateko filo interiorean. Bai, patinak kutsilla 2 filo dazka. Kanpokoa. Hori da, barnekoa eta kanpokoa. Eta orduan hori atzerak azten da, eta ezkerreko hankako filo interiorean. Vale. Jo, gugi guztan zaigu olimpiadak ikusi eta saltuak eta bestia, baina hortaz ez gara konturatzen, Ikusten du ze salto polita, baina ez dakigu ez da ze filon di joan, ez da ze hankakin azidan askotan, ez da? Bai. Ona. Bueno, ze gehiago, esan dezu, ja 2, 3, ze salto gehiago daude, zein da... Toe loop. Toe loop. Bai, toe loop. Toe loopean punta jarri mar da. Ezkerreko hankarekin punta jarri madezu. Bai. Eta hortikan salto. Vale, osea, atzeak asuaz, ezkerreko hankan punta sartu, eta tapa, da hortu salto. Hori da. Gero, beste 2 salto gongo litzateke, punta jarrita, baina eskubiko hankako punta jarrita. Flip eta lutz.
Eta aldatzen dena da, batean filo interiorantz dela, eta bestean filo exteriorantz dela. Katxiz, lamar. Eta orduan filos aldatzen baezu, ja, saltuak ez du balio? O ez dizu ondo puntuatzen? Gaizki puntuatzen. Gaizki puntuatzen. Karo, zu flip egiten bali maezu, eta filo aldatzen bali maezu, azkenean saltoa bai egin dezu, baina puntuaketan, gaizki egina bezala jarte dizute. Flip de bada, o skatean, bai. Hori ezagutzen nuen, bai. Hori bai ezagutzen nuen. Bai. Eta, adibidez, hau guztia, dana entrenatzen dezu eta saio batian hoi guztiak inin berdia, edo igual ez? Ez, adibidez programutzean 3 salto egin berdia, bakarrikan. 3 salto egin berdia, bale. Zuk aukeratzen duzu 6 Axel egin behar duzu derrigorrez, eta gero esate dizutena da, egin behar duzu 3 koitz bat, 2 koitzakin, o 3 koitzakin, oza, kombinatuta, 2 salto batera, eta beste 3 koitz bat. Vale. Jope, osea, irunaka, junbiara hemen salto txinple batekin, ez dezu ezer egiten, ez da? Ez. Baina nahi zunean, patinatzea juten gara, eta erakuste dizut. Ikusten den nik nola egiten dezun, da nik amaiketako prestatuko, Igual egun pare bat behar dituzu 3 koitzak egiteko, baina, bueno. Ez daki, baina kaskua eta protezioak seguru beharko nitula. Egia esan, gu ikastolakin beti oroitzapen eharra dakau, txikitan beti izan da, ez dakit 3. edo 4. mailan zan, beti txuri urdinea bidaia, txuri urdin dago, ano eta onduan dago izotzezko pista bat, eta egia zan oso egun polita izatezan. Egote ginen zai area juteko egun hortan. Gogoratzen naiz behin nera nahi ajuntzala Martin, eta eskua ukalondu atea eta etorri zala handikane bai. Beti oten da baten golpe bat hartzen duna erra, ez da? Bai. Istripua gertatzea. Eske, bakarrikan barroa sartu. Eta batzuk, tente otiare zaila izatea. Sartu da, ikatxizla, bateu moitzen da, hola lurra. Baina helduta, aurrera eta atzera. Jende asko horrela ibiltzen da. Bai, ez da? Ondo. Bueno, hemen inbiarrekena, esan dizu guen txikitzeko. Oida, hartzen deko horrela, eta horra juteiz. Aurren alde batea, gero bestea, txikitzen juteiz dena, bale? Venga, ire kontu. Bueno, eta guain entrenatzaile egisa ibiltzen zea, baina zu palmaresare badakazu, ez da? Ibilitakoa zea bertan, eta gaina bikoteka gehien bat, ez da? Hori da. Ni 20 urtekin bikoteka hasi nintzen, jakara ju nintzen, jakara mugitu nintzen, ze Donostin etzen egiten. Gero jakatik Poloniara ju nintzen, bizitzera, eta bai, Poloniatik Italian egon nintzen, azkeneko 3 urteak. Eta, bueno, Europako txapelketan egon nintzen, munduko txapelketan bi aldiz egon naiz. Eta, bueno, horrela emaitzariko berena izan zen, 7. gaiagatu ginen. Europako txapelketan 7. Bai. Ama. Espainia mailan bai, Espainia mailan... 6 aldiz txapeldunak izan ginen, Espainiako txapeldunak izan nintzen. Hombre, Europan aurrenko 10etan ibiltzeko, Espainian honena izan biharrez bai, ez da? Zertan ikusten dut, geota gero gorago, geota izotz gehiago, geota maila hundiagoa dago, ez da? Hori da, bai. Atzerrian, batez ere, badidez, Italian o Errusian, pista pila bat dazkate. Gu baino pista asko gehiago dazkate, orduan. Eta kulturalkire bai, askoz gehiago biltzen dira txikitatik, ez da? Bai, Espainia, Gipuzkoan pista bakarra, dakagun pista bakarra, anoetakoa da. Eta Euskadin, Gasteizen, Donostin, eta listo. Eta listo, ez dago gehiago. Bai, oso gutxi daude. Eta nola altera zinean, hemendikan, eta jun Italia bestea, nola izan zen irteera hori? Azkenean, patinaje mundua oso txikia da, eta entrenatzaile guztiak ezagutza dituzu. Orduan, batekin eta besteekin hitz egiten, han ematetzeaten patinatzeko aukera eta ordutegia eta dana, asko zo behar zen, eta entrenatzaileeko behar ziren. Eta ni egin nahi nuena zenez, ara jo nintzen. Eta ikasketa jarraitu zen ditun, edo horta bakarrikan dedikatu zinean, o nola izan? Horreta dedikatu, horreta bakarrikan, uneko egun, Bai. Osa, zure ogibidea izan zen, orduan, ez da? Gutxi gora, bai. Kobratu gabe. Kobratu kamikatxura, ma. Baina, karo, egunean, 5 ordu patinatzen, eta beste 2 fisiko, eta hola, azkenian behar dezuan egon buru belarri, ez da? Bai, hori da. Bai, egun osoa. Ondo. Eta gero arratsaldean lan egiten. Eta gero lanian. Bai. Kurtsilloak ematen. Kurtsilloak ematen. Han bertan ere bai? Bai, han bertan. Bai.